ondo? Bai. Zeixen izaten, Aurreko festa hona, Eskolan? Denek idatzi dizute? Seguro? Eta gusta asko edo gutxi? Asko! Ni gutxi! Gutxi? Ni gutxi! Asko! Ni asko! Abestuko dugu zer bat edo zer? Bai! Zer beste gustatzen zaizue? Ea! Zer abestuko dugu? Zera behar goli? Ba! Bi! Eta hiru! Trompeta eta guzti! Eta zer beste dakizue? Olentzero eta zein dago? Eta berak ere badak abesti bat, ezta? Bai! Zein da? Oso, ondo, txalo! Bai, idatzi dituzu eskutitzak? A ber, altxa horrela, Marrazki eta guzti! Tio, ondo! Ala! Ze polita! Bai. Norrera gu, dakizue norrean? Aitor. Bera Aitor! Hola, Oso ondo! Eta dakizue nondi gatozen? Hori da! Bai? Gara lagunak eta daukagu baserria ondoan. Animali asko dituzue? Bai? Animaliak zer animali dituzue baserrian? Ni dauzkat ardiak, behiak, hauntzak eta txerriak. Eta zu? Ni bakarrikan txerriak. Baina, egiten dut ikatza. Dakizu zer ikatza? Bai, bentza horre larri bat bezala. Egurrarekin egiten da. Bai, egurra hartzen da. Bero denbora luzez, eta sortzen da ikatza. Bai? Kontatu digute asko kantatzen dezuela, eskola honetan. Asko eta ondo. Kantatuko dugu pixka bat, ze kanta dakizueta. Kantatuko diguzu hori? Bai. A ber, bat, bi eta hiru.
Aixo. Zer modu? Aixo. Idatzi dituzu eskutitza? Hola. Marrazki eta guzti. Eta badakizuen nondik gatozen gu? Nondi? Goitik! Goitik, bai, baina lehenago nun bizi gara, badakizuen nun bizi gara? Oso, ondo mendian. Bizi gara baserrietan. Gara lagunak eta bizi gara bata bestearen ondoan. Eta, Maria Domingi ditu animali pila bat. Badakizu eze animali dauzkadan? A ber, zein zu. Dauzkat? Ze animali ezagutzen duzute? A ber, ze animali egiten du? Ze animalik egiten du? Dauzkat behiak. Eta horrela? Zerdoak, oso ondo txerriak, zerdoak. Dauzkat behiak, txerriak. Euskara da. Oloa. Bai. Eta be. Oso, ondo. Oie guztiak dauzkagu. Eta zuko dentro zer dauzkagu? Nik bakarrik ditut txerriak. La chapela de este niño. A ver, Nerea, ¿dónde está? Aquí encima creo que viene por este lado, maravilloso. Y me gustó mucho ese Uy, Agur, no te veía, meneo.
¿Qué tal?